Atzo heldu zen Bilbora emakumeen mundu martza. Elurra eta hotzari aurre egin behar izan zioten. Atzoko parte hartzaileak. Ezkerraldean ibili ostean udaletzeko subiti jaitsi zen martza. Mugimendu feministaren aldarrikapenak osen entzun ziren Bilbon. Ibilgailuen sirena eta klakson hotzek ongi etorria egin zien mundu martzan parte hartzen ari diren emakumeei. Mila arrazoi jarri ditugu mai gainean hasteko martzan, jarri ginen martxoaren 8an Iruña eta hemen Bilbon aldarrikapena jarraitu dugu bultzatzen. Eta bueno, hemen gaude pixka bat zagata handiz, baina pospozik ja heldu garen. Nahiko ondo jende asko parte hartu du eta emakume asko daude mugizatzen martxaren inguruan. Animatua, aldarrikapen asko eta borroka handia eginda heldu baino lehenago eta egon den bitartean ere jendean mugitu egin da. Goizean egon gara ekintza bat egiten horre denda batzuen kontra edo printzipioz makilladoren kontra eta salatzen emakumeon egora testil gantzan eta gero egon gara murala pintatzen egun osoan arenalean gutxien pixka bat pasatu dugu izan da, ez da izan egunik aproposena kalean egoteko eta egunean zehar jende nahikotzoa mugitu egin da. Eta orain ez genuen espero, baina batean udaletzea bete egin da eta izan da iguera, ez da, animoz, izan da subidon bat, ez da? Eta bueno, harrera polita, orain gaude musikarekin eta muralaia jarri eta ditugu eta berria zeren amaitzen dugun. Iluntzean antzerkiaz, musikaz, bertsoz eta aldarrikapenez alaitutako ekitaldia egin zuten Areatzan. Lau ardatz hartu genituen Bigon hemen Euskal Herrian mugitzeko, lau ardatz horietan egon garen lanean abendutik ona, eta hemen Bilbon hartu genuen prekarietatea pentsatzen genuelako momentu hontan guretzat importantena zala. Eta aspalditik landu gabe geneukan, naiz eta egunean segun lan egiten dugu gai horretaz, baina landu gabe kalean. Orduan nahi genuen pixka bat kaleratzen emakumeok asko dakigu prekarietatera buruz. Lau ardatz landu ditu mundu martzak, emakumeen prekarietateaz jardun dute. Hain justu, Andreak andamioetan irudikatu zituzten, bertan margotutako muraletan. Guk beti jaso dugu, pagatzen dugu egoerarik larrienak, eta guk bagenekien krisialdia, aldiagatu baino lehenago, bagenekien oso ondo zer den krisialdian egotea, egon garelako aspalditik, eta beti jaso ditugulako egoera txarrena. Guretzat eta gainera horretan datza mundu martzako hildoa, da pixka bat batzea aldarrikapen batzuen inguruan, eta horren gainean martzan jartzea, eta lantzea eta borrokatzea. Orduan, alde batetik zaila da eta gogorra da, konsensoa batera ailegatzeko lan handia egin behar dalako, baina aberastasuna handia ematen digu lan horrek. Denetakiko emakumea, bai sindikatuen gintzan mugitzen direna, bai feminizgintzan, bai kulturgintzan, emakume arruntak, kalekoak, betikoak, importantea da guretzat. Beti galdetzen digute, ez da? Gaur martxoaren 8an kalean zaudete eta urtean zehar zer? Gu urtean zeharran egiten dugu. Hau ez da montatzen gauetik egunera, ez da? Hau montatzeko, 5 egun hauek Euskal Herrian montatzeko lan handia egin dugu eta urtean zehar ez urte honetan baizik eta dagamagu 2 urte lanean martza hau aurrera ateratzeko eta gutxienez jendea borroka edo gure borroka, feministon borroka kalean egoteko. Bitakora liburua ere herriz herri dabil. Bertan, ametsak idazten dituzte. Amets horiek urrun joango dira. Dago testigantza liburua, horre gure ametsa, gure aldarrikapena, guk esan nahi duguna jartzeko, eta liburu hori gainera oso importantea da Kongora eramango dugulako urrian.
Kongon Zuzkibun egingo den nazioarteko ekintza, urtekoa, eta aga eramango dugu argazkien ekin batera, eta aga eraman nahi ditugu hori, hemengo aldarrikapenak eta hemengo elkartasuna haien konfliktoan, haien gatazkan. Bilbotik urten eta emakumeen mundu martza aurrera jarraitzen du. Larunbatean iritziko da Iruñara. Beitu, gaur egongo da, amaituko da Zornotzan, horre lo egingo du furgonetak eta laguntzaileek, eta gero bihar goizean ja amaitzen dut Bizkaiko herrialdea, sartzeko ja Urola kostatik Gipuzkoan. Gipuzkoako ez dakiz zelan esan, agenda nahiko beteta dago, kilometro asko egingo dira Gipuzkoan, hurrengo egunean pasatzen da iparraldera, eta amaitzen du berriko gaua, ostiraleko gaua ematen du Leitzan, eta ja hurrengo goizean, lagun goizean ja berriko Nafarroa zeharkatu Iguñaga amaitu arte, eta horre ekitalditzoa eta amaiera eta festa, ez da, deskantzua, festa ez da deskantzua. Emakume asko eta batez ere oso desberdinak, denetari daukagu mundu martza honetan, denetarik. Dago emakume horre koro batean parte hartzen duten emakumeak, haiek esan digute parte hartu nahi zutela, abesten edo zein instrumentoa jotzen edo antzerki bat egiten edo, baina parte hartu nahi zutela esan digute, eta hori importantea da. Porque ez dugu izan guk aga joan garenaz, baizik eta kontrakoa izan da, eta guretzat hori da dana.